Andoainen gauz, lorategi pribatu baten, eta etorri gara aurkeztuten piztina desberdin bat. Piztinaren etxia, lageto, deitzen da, eta ezaugarri garrantzitsuena desmontableak direzela da. Horrek gure dau esan, dozein lekutan jarri aldala, eta inoxidablezko estruktura dekola, eta gero basua, bainetako basua loneta bat da. Obraren aldetik asko murriztuten da ekonomikoki eta asko sarresagoa dela edozein lekuan jartzeko. Esate baterako, hemen Andoainen geneukan arazo potente bat, ezinezkoa zen hemen piztina arrunta egitea, eta orduan erabaki genuen holango piztina bat jartzea. Altxatuta joan aldirezenez bebai, erabili ditzakegu mobiliarion moduen. Ikusten duzuenez, egurragaz forratu dugu. Azkenian forro hori beste erabatera egin alda, baina material honegaz lortu dugu osotasun bat emotea bebai entornuari. Piztina hauekin lortzen duguna da piztina bat jartzea edozein lekutan. Oso arrunta da gure inguruan akzesua oso txarra izitea, holango lekutarako eredu ezin hobea da. Aprobetxo oso ondi atera dioguni, igeri leku txiki honek eman digu umekin eta zenbat garaitan bero onbi xamarra zirenea, ja zuzenean sartu eta egun guztia egun pasatzeko aukera. Eraikuntzatik etekina eratzen digu. Egu da, partiak egin bat arratxetik, guardia horretik, ila bizi guztia mera egiten du.